Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorriak Xaloa telebistara. Egunez egun Iruin herriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaur ekainak 6 dugu, asteartea, eta gaurko elkarrizketen tartean bi gonbidatu berezi izanen ditugu. Lehenik eta behin, Nafarroako esklerosia anizkoitza elkartetik Nora Goñi izanen dugu, eta ondoren San Fermin kontuekin aurrera eginen dugu, izan ere San Ferminetako mai herrikoieko kide batekin egoteko aukera izanen dugu Gorka Izkorekin. Bukatzeko zaratak tartean gaurkoan kiriketan izanen dugu. Lehenik eta behin, Nafarroako dantzari txiki egunaren inguruko bideo bat ikusiko dugu eta ondoren sortzen jaia. Egunero bezala lehenik eta behin, Aitziber Iturriarekin eguneko lerroburu nagusiak. Arratsaldeon Larraitz, hauxe dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Ekainak 6 gaur, aktualitate politikoan zatiketa nagusi Nafarroako gobernua sostengatzen duten lau alderdien artean abiadura handiko trenaren Nafarroako korridorari buruzko eztabaidan. Azpiegituraren aldeko adierazpen instituzionala onartu zen atzo Nafarroako parlamentuak, gero abairen UPNren, PSNren eta PPren botoekin. Auzitegi nazionalak bertzalde banka zibika ikertzen segituko du. Nafarroako kutxa, Burgosko kutxa, Kanariaskoa eta Sol kutxa fusionatu eta banka zibikat sortu zenean iruzurrik izan ote zen aztertzen ari da Auzitegi nazionala. Horrez gain, 2011 urtean burtsaraten atera izan ere ikertzen ari da. Nafarroako gobernuak 2,75 milioi euro bideratuko ditu, toki erakundek eta eragile pribatuak sustatutako baso jardueretarako barkatu eta mendiko produktuen lehen aldaketako jarduerak sustatzeko. Jaietan izan ohi diren sexu erasoen eta jazarpenen kontrako kanpaina abian jarri du Nafarroako gobernuak, zuen ezetza gure ere bada lelopean. Eta Iruñako udalak demokrazia partizipatiboaren tokiko behatokia abiatu du, hiriko partaidetza esperientziak aztertu, hausnartu, eztabaidatu, proposamenak egin eta horien jarraipena egiteko. Eta martxan da berriro ere, Iruñeko bizikleta zerbitzua maiatza bukaeran gelditu zen bertan bera, arazo teknikoak medio. Aurrera eginez albistekin, zu festa artistikoagoa izanen da urtengo San Ferminetan. Mikel Pagola zuzendari artistikoak berrikuntza ugari izanen direla nabarmendu du. Eta albistekin bukatzeko, San Ferminetako txupinazoa nor botako duen erabakitzeko unean sartu gara. Hurrengo ekainaren 22 arte, laua egutagaien artean egonen da lehia. Andrea Lunes Lilas, Euskal Herriko bilgune feminista, Dia eta Iruñarrera iria. Eskerrik asko Aitziber Iturria, aurrera egin dezagun egunkarietako azalekin. Diario Navarra egunkariari dagokionez gaurkoan, hauxe dio lerroburu nagusiak, geroa bai laukotik aldendu da eta UPN, PSN eta PPrekin aliatu da abiadura handiko trenaren proiektua bultzatzeko. Hitzarmen berri bat eskatu diote, Espainia eta Nafarroako gobernuei AHTak gobernuko bazkideen arteko desberdintasunak azpimarratu ditu, Diario Navarra egunkariaren ustez. Eta gaurko argazkiko protagonista Anfaseko kideak ditugu, izan ere Anfasek 225 bolondrez behar ditu, udako programa betetzeko behar ditu aipatutako voluntarioak. Argazkian hortxe ditugu Enrique Martín, kanpaina honetako babeslea, Javier Goldaraz, Anfaseko presidentea, eta Anfaseko protagonistak kanpaina honetan, Ana Oskar eta Pablo. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, 5.000 nafar baino gehiago bizi dira basoetako baliabideetaz, eta bukatzeko udako jaietan hirukoiztu egiten dira delitu sexualeko salaketak. Diario Noticias egunkariari dagokionez, hauxe lerroburu nagusian, ELA eta LAB zenekin bildu dira bi hamarkadetako isiltasun instituzionalari amaiera emateko. Bi sindikatuek egindako eskakizunari erantzunez atzo bildu egin ziren eta honen harira patronalak esan du akordioa betetzeko prest dagoela legea betetzen baldin bada. Gaurko argazkiko protagonistak antzerki munduko bi nafar ditugu,
antzerkiko Max sariak jaso dituzte Alfredo Sanzol eta Angel Ruizek. Izendatutako 4 nafarretatik 2 lortu dute saria, La Respiración obragatik jaso du egiletza saria Sanzolek eta Miguel de Molina al desnudo interpretazioagatik Ruizek. Bukatzeko beste 2 albiste nabarmenduko ditugu, eraso matxistak gelditzeko kanpaina udan abiatuko da, eta bukatzeko parlamentuak monarkiaren inguruko erreferenduma eskatu du, eta honen harira gaur etortzekoak ziren Espainiako erregeak Nafarrora. Gara egunkariarekin aurrera eginen dugu, Lerrouru nagusian irekita dagoen leihoa dago Europan, momentuma existitzen da. Josu Juaristi, EH Bilduko eurodiputatuaren hitzak dira gaurko Lerrouru nagusikoak, argazki nagusian Ingalaterrako kontuak, Corbinek May segurtasunagatik seinalatu du. 2 egun falta dira hauteskundeetarako eta hainbat aurpegiratze izan dira hautagaien artean. Bestalde, kontu gehiago gara egunkarian, Euskal Sagardoa merkatuan da jada 36 sagardotegi biltzen dituen jatorri deitura berria, eta bukatzeko Iparragirre itzaltzen ari den linterna baten antzera ikusi dute. Berria egunkariarekin aurrera eginen dugu, Lerrouru nagusian eta argazki handi batez lagunduta, Zamekaitarien lehen haserrea, lehen lan uzte egunak erabateko erantzuna izan duela esan dute Bilboko eta Pasaiako kaietako zamaketarien sindikatuek. 150ean aritzera behartu dituzte eta portu agintaritzek esan dute jardueran ez dela etena nabaritu. Horren lekuko den argazki handia ikusi dezakegu, beko aldean gaurkoan Angel Lertxundi idazleari elkarrizketa egiten diote, argazki batez lagunduta, hauxe diote bere adierazpenek, zutabegile urteotan neu aldatu naiz eta baita nire estiloa ere. Bukatzeko politika kontuak, ean zubiak eraikitzeko denbora eta borondatea eskatu ditu Urizarrek. Eta amaitzeko joan gaitezen Euskal Herria Irratiko lagunen agerkarira, 3 albiste nabarmentzekoak, batetik Madrilekin abiadura handiko trenaren inguruko hitzarmen berri bat sinatzaren alde azaldu dira geroa bai eta oposizioko alderdiak. Bestalde, San Fermin kontuak, Foruen plaza alkoholik gabeko gazteentzako gunea izanen da San Ferminetan, eta bukatzeko puntu beltza eman diote Decathloni Imarkoaingo lantegia ixteagatik. Ekainak 6 dugu gaurkoan astearte, ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñari dagokionez, udalak demokrazia partizipatibaren tokiko behatokia bultzatu du hiriko partaidetzari buruz hausnarketa egiteko eta topaketarako gune gisara. Kontu gehiago Iruña aldean, San Ferminetako nazioarteko su artifizial lehiaketan diseinatzaileen paperak lehentasuna izanen du. Bestalde, auzoetara joanen gara oraingoan, gaur izanen da Txantreako auzoko foroa, auzoko liburutegi publikoan izanen da arratsaldeko 6:30 eta Joxaba Urrea zinegotzia izanen da bertan. Madre Coraje gobernuz kanpoko erakundeak Afrikari buruz ikasi, zikloa antolatu du Gaztediaren etxean hurrengo 15 aldirako. Eta bestalde, zinema kontuekin aurrera eginez, Ales de la Iglesia zinemagilearen Krimen Perfecto filmearen emanaldia gaur izanen da. Irisgarritasun zikloaren barruan izanen da azkeneko hitzordu hau, arratsaldeko 6:30 Mendillorriko Zibiboxean. Eta kontu gehiago Iruña aldean, Denda naiz saltokietako kanpainan aurkeztutako 8 proiektuak larunbata honetan ikusteko aukera izanen da Carlos Hirugarrena etorbidean. Asteartero bezala joan gaitezen lehenik eta behin Berrebeiti aldera, euskara ikasteko diru laguntza kaleratu dituzte, 2016-17 ikasturteari dagokionak izanen dira, 2016ko uztailetik 2017ko ekainera arte egindakoak. Eta Berriozarrekin aurrera eginez, berdintasun zerbitzuko
16. argazki lehiaketa argitaratu dute dagoeneko, urtero bezala martxan jarri dute, irudi bat bazterkeriatik berdintasunera izenburua duen argazki lehiaketa lanak aurkezteko epea, ekainaren 12-tik 23-ra izanen duzue. Bestalde, 2017-18 ikasturteko udal ikastaroetan izen emateko epea, kirola, kultura, berdintasuna, gazteri eta adinekoak arloei dagokionez, ekainaren 19-tik 23-ra eman dezakezue izena. Eta Berriozarrekin aurrera eginez, euskara ikasteko beken deialdia atera egin dute, bigarrena izanen da hau, 2016-17 ikasturtean egindako ikastaroen bekak, ekainaren 1-tik uztailaren 14-ra eska daitezke. Eta bukatzeko joan gaitezen Zizurreko zendea aldera, Zizurreko zendeako igerilekuak ekainaren 10-tik irailaren 10-ra irekita egonen dira uda honetan. Elkarrizketen tartarekin aurrera eginen dugu, lehenik eta behin Nafarroako esklerosia anizkoitza elkarteko kide batekin egoteko aukera izanen dugu, Nora Goñi etorriko zaigu gaurkoan, eta ondoren San Fermin kontuekin aurrera eginen dugu, horretarako Gorka Izko etorriko zaigu, San Ferminetako mai herrikoieko kidea da bera. Bukatzeko zaratak tartean gaurkoan, Kiriketan izanen dugu Nafarroako dantzari txiki eguna ikusteko aukera, eta bukatzeko Sortzen jaia izanen dugu.